aurreratu dizugu gaur gurean gonbidatua Arnaldo Otegi EH Bilduren koordinatzaileen nagusia izango genuela. Otegi jauna, egunon. Egunon. Zer moduz? Ongi. Logutxe eginda, Bart partidu ikusita, Eurokopako final hori ikusita. Ez nun ikusi partidua. Zer nun ikusi? Ez. Baina zu futbol zalea zara? Ni futbol zalea naiz, baina nik atzo ez nun nere burua ordezkatu ikusten final horretan. Eta, bueno, arrazoi bategatik esango dut, zen eta berriz ere gauza bera repikatu dut, ez? Batzuk uste dute gu anti-espainola garela, eta nik nola baitere maiganean jarri nahi dudana refesioa beste bada, ez? Oda, euskal jokalariek ez daukate aukerarik euskal selekzioarekin jokatzeko, Espainiar estaduak ukatu egiten diolako hori euskaldunei. Eta noski, hori horrela izan da, nola baitere ukatu egiten diote Euskal Herriari bere ordezkapen, nazioarteko ordezkapena kiroletan egitea, ez? Hau da, debeku baten aurrean gaude. Beraz, ni ez naiz postuko segulan, ez Espainiak, ez Frantziak irazten dutenean. Inglaterrak badu alde bat horrekin. Eta ez naiz ni oso pro-inglesa. Baina eske Inglaterrak uzten du Eskoziarri jokastea, Galesei jolastea, Irlandari jolastea, onartu du Eskozia bozkatzea, onartu du autodeterminazio eskubidea Irlandarrei, hombre, alde pixka bat badago, ez? Baina latare, bueno, ez da nere selekzioa, ez da nere erregea, ez da nere inoa, eta beraz nire nahi sentitzen ordezkatua ez Frantzia eta ez Espainiarekin. Euskal jokalarien eskubideak aipatu dituzu, baina gila da, eta ez bakarrik estatu mailan, mundu mailan, bai. Bi euskal jokalariek hartu dituztela bereziki kamara irudi eta lerroburu guztiak, bai. Mikel Oiartzabal realeko jokalariak, bai. Eta Nico Williams atletikekoak, biek sartu zituztelako golak. Ba, oso ondo, posten ez beraien gatik, baina Espainiako selekzioarekin sartu zituzten golak. Eta orduan, gure buruan gainatu dezakegu, Bastin famatuarekin bezala, ez? Esaten, bueno, nola baitere, euskaldunak euskaldun bezala goaz olimpiadetara. Ez, euskaldunak euskaldun bezala debekatua daukago olimpiadetara jutea. Eta beraz, kajoira izten garenean, Espainiari himnoa jartzen dute, Espainiar bandera jartzen dute, orduan, ni errespetatu dezaket bakoitzak bere karrera profesionalean egin dezaken ibilbidea, baina nik ez du nire buruen gaiatzen. Atzo, bi jokalari euskaldunek sartu zituzten golak, osongi, baina historiara pasatuko dena da Espainiak irabazi zula hau, ez hori, hori ez da pasatuko historiara. Ordun, bueno, nik arrespetatu dezaket berriro diot bakoitzaren autua, baina berriro ere gauza bat esan nahi dut. Eske euskaldunak kirolean eta bueno, beste hainbat gauzetan ez dakagu hautatzeko eskubiderik. Espainiar estatuak eta Frantziar estatuak debekatu egiten digutelako. Eta hori da nik mai gainean jarri nahi dudana. Dramatismorik gabe eta gauzak nolabait ere kontestutik atera gabe, ez? Ez da mundu askoz okerragoa da futbola baino eta askoz okerrago dago, baina bai seinalatu nahiko nuke hau zen eta bueno, nik uste dut euskaldunak badaukagula reflexorako tarte bat irekitzeko beharra, ez? Hau da, desnazionalizazio prozesu galopante batean gaudelako. Eta zentzu horretan uste dut herri honek urteak eta urteak eraman ditula, mendeak esango nituzke bere nazio identitatea gordetzeko, ez? Eta orduan uste dut, bueno, denek eta abertzaleak gehien bat, baina ez bakarrik abertzaleak, demokrata diren guztiak, euskalduna badaukagula behar bat, gauza guzti hauei buelta bat emateko, eta uste dut emango diogula. Desnazionalizazio prozesu horren arira, esan duzunaren arira, atzo? Lau euskal hegoaldeko lau euskal hiriburuetan ikusi genituen pantaila handiak jarrita partida jarraitzeko baita ere hainbat herrietan eta baita ere bagian orain dela urte batzuk ikusten ez ziren Espainiako selekzioaren kamisetak ere jantzita. Horrek sortzen dizu gogoeta berezirik? Bueno, nik uste dut Euskal Herrian badirela hainbat eta hainbat espainiar sentitzen direnak eta espainola sentitzen direnak eta bere selekzioan ordezkatuak ikusten dutena bere burua, ez? Pantailarena beste gauza bada. Hau da, adibidez Iruñan pantalla jarrizun Asiron alkateak, baina nolabait ere barne komisio batek gehiengoz horrela eskatu zulako. Nik ez dut uste Donostian dagoenik gehiengorik hori egiteko abertzaleak ados jartzen balin bagera, eta beste bat dokitan erez. Ordun, ez nuke dramatismorekin egingo erez, hau ez? Bueno, Euskal Herrian badira espainol sentitzen direnak eta espainiar selekzioa maite dutenak eta postu direnak Espainiak irabaztearekin. Baina badago alde bat. Eta da, bueno, hoie postu egin dira, baina ezke hoie guri debekatu egiten digute, guriarekin jokatzea. Guk ez diogu debekatzen espainolei beraien zerezarekin. Hori da aldea.
Orduan, jende askorentzat, beraien ospakizunak humilazio badira. Zergaitik? Arrazoi simple bategatik, eta da, zuk neri debekatu egiten diazu nerearekin jokatzea. Eta orduan, hori ez da demokratikoa. Adibidez, Asironek hartutako erabakia, segurazki etzen bere gustokoa izan. Baina errespetatu egin zuen gehiengo bat udalean. Beraiek errespetatuko dute hiru probintzietako parlamentuan dagoen gehiengoa Euskal Sozialistaren alde? Hori da nere galdera. Beraiek gain demokrata diren horiek giza eskubideen defendatzaile sutsuak, askatasunaren defendatzaile sutsuak. Beraiek hori errespetatuko dute? Hori da gutxieneko egin behar den eskakizuna. Nik uste dut, gainera datorren kurso honetan estatus politikoaren inguruan eztabaidatzen dugunean, hombre, gai hau ere mai gaina jarri beharko dela. Hitz egin dezagun beraz politikaz eta agintaldi hori. Hau ere politika da. Hau ere politika da, baina hitz egin dezagun nahi baduzu politika harreman horretan zen norabide hartuko duten, ze gaur bertan zuen alderdiak, EH Bilduk bilera du Imanol Pradalesekin, bide batez, Imanol Pradales lehendakaria Otxandion horrekin elkartuko da, bakarrik, zuetzara joango, zerbaitegatik? Ez, porque talde parlamentarioarekin da bilera, ez? Hau da, egontzen lehenengo momentu batean nahiko nasketa horrekin, ez? Zentan ikustu lehendakari berriak egin zuenen iragarpena planteatu gintzun alderdiekin, sindikatuekin, eta bat, orduan pentsatu genuen alderdiekin eta sindikatuekin eta denekin zela. Baina gero argitu genuen eta talde parlamentariekin zela esantzun. Eta nik uste gaurkoan badagola lehendakaria eta badago nolabaitera alternatiba ordezkatzen duen Peio Otxandiano biako eta zazpikin daudelako, eta beraz nik uste dut beraien artean merezi duelare tetate asko egitea, batzu publikoak eta batzu pribatuak. Beste guztiok egiten dugun bezala, ez? Zer eta uste dut etapa berri bat irekitzen dela, eta etapa horretan batzu galdetzen diate beti ea akordioak egongo diren, ez? Uste dut euskaldunak, eta bueno, lengo errefesioaren arira, ez dakagula eskubidea akordiorik ez egiteko. Hau da, Euskal Herriaren etorkizunen aldeko apustu egiten dugun indar abertzaleen artean eta ez abertzale batzuren artean ere, uste dut tarte gutxi daukagula herri bezala akordioi ezetz esateko. Beste gauza bada, hori posible izango den eta zer edukien inguruan egingo den, baina uste dut akordioaren aldeko apologia egin behar dela, beti ere edukiekin. Akordio horiek zein puntutan, zein da, zuk dakizula Peio Otxandianok eramango duen lan hildoa edo puntu nagusiak? Ba, nik uste dut, kanpaina osoan zehar berak gauza bat egintzun, eta nik uste dut, gutxi ero asko eskertu geniola, ez? Berak egintzun kanpaina bat, nun termino konkreto batzuetan plantatu izan duzun, bon, hemen ezberdintasuna ditu, baina nik detektatzen ditut ere aukerak akordioetarako. Adibidez, Osakidetzaren inguruan, hiru probintziei buruz hitz egiten zuen, ez? Osakidetzaren inguruan, eta energiaren inguruan, eta aldaketa klimatikoaren inguruan. Eta beraz, berak esan zuen, bueno, nik irakurri ditut zuen programak, eta bueno, gauza batzutan politika fiskalaren inguruan, eta bar. Bueno, orduan, nik uste dut gaur, lehenengo bilera da, eta ezin dugu espero lehenengo bilera batean gauza asko ateratzea ere ez, baina gure predisposizio guztia adieraziko jo, bai estatusaren inguruan, bai Osakidetzaren inguruan, eta bar, adostasunak nolabait ere lantzeko, eta gainera uste dut badagola gauza bat ere azpimarra egin behar dena, ez? Eta da nik uste dut lehendakari berriak gauza batzuk rektifikatu egin dituela, ez? Gogoratzen baldin badugu kanpaina elektoralean oraindik Urkullu lehendakari zela esaten zen hemen Osakidetza ongi dago, zerbait hobetu behar da, baina hemen badago konspirazio bat EH Bildu gidatuta sindikatuekin, nolabait ere Osakidetzaren ospeona zulatzeko, eruigatzeko. Bueno, orain esaten dena da, egia da, Osakidetza ez dago ongi, eta gainera martxan jarriko duguna da mai bat nun sindikatu aparte hartuko dute, bueno, hori izan da beti gure proposamena, ez? Hori izango nuke metodoen inguruan, eta edukien inguruan bai egingo dugu erreflexio bat. Hau da, nola heldu gera ona? Ze politikak aplikatuta etorri gera ona? Ba, hoiek dira aldatu behar direnak. Zuekin herri itun bat sinatu behar balima da Osakidetzarako adibidez, zeintzuk dira jarriko dituzuen marragorriak zerren baitan egin behar da, ze askotan aipatu da langile gehiago behar dela, baina gero hori ez da gauzatzen. Zuek zer da eskatuko duzuena edo ezin bestean lortu nahiko zenuketena? Nik uste dut lehenik eta behin Peiok asko azpimarratzen du diagnostikoarena, ez? Baina nik bigarren gauza bat o hirugarren gauza bat ere gehituko nioke, ez? Bata da. Zerbaitik heldu gera
heldu geran tokira. Zergatik heldu gara? Politika neoliberala planteatu direlako eta politika neoliberal horiek eraman dute prekarizaziora eta nolabait ere plantillaren inguruan, ba, sekulako arazakotzea. Bigarrenik, segonda gestio txar bat, planifikazio falta bat. Orduan, ez dugu hau esaten inori gatzeko, esaten duguna da, hombre, gauza gaizki balin badaude, pentsatu beharko du zergaiti dauden gaizki. Norbaitik eukiko du ardura, zeren eta hemen PNV PSOE gobernua hiru provintzietan aspalidanikoa da. Oda, ezin duzu esan horren, hau gaizki dago, noski gaizki dago, baina zuek egon zarete gobernuan. PSE ere, zete batzutan ematen du PSE ez dela egon. Eta oso kuriosoa da, ez? Porque ematen du PSE kanpoan dagola, ez? PSE darama urteak eta urteak beraiekin gobernatzen. Hori mai gainean jarrita esan beharko da. Bueno, ze beste politika publiko behar dira. Eta ez da bakarrik inbertsioaren afera bat. Inbertsioak egin behar dirare. Baina plantilla estabilizatu behar da eta gestioa beste erabatetara eraman behar da. Lehen esan duzu, lehendakari honek zuzendu du aurretik egindako bidea. Beraz, ikusten diozu lehendakari honi Pradalesi akordiotara iristeko bestelako talante bat Iñigo Urkullurekin alderatuta? Ez dakit, nik uste dut momentu honetan zuhurtziarekin egin behar dugula planteamendu hau, ez? Norabide batean ero bestean. Osea, nik ez nuke esango itxita dago, ero irekita dago. Ikusi behar da praktikan zer egiten duen, ez? Baina gustatu zaizu musika, orain artekoa? Egin duena da aldatu musika, orain ikusiko zeletra jartzen dion, ez? Baina ni berriro nator lehen aipatutako reflexio horri, ez? Eta da, euskaldunok uste dut ezin dugula permititu lujo bat izan litzatekeela guretzat akordioetara iristea. Eta uste dut akordio horiek herri hau beste norabide batean jarri behar dutela. Eta gu prestutasun guztia daukagu horretarako. Ikusiko dugu posible den ero ez lehendakari honekin, gauza batzutan ematen du, ba, aldaketa batzu plantatzen ditula, beste batzutan inertziari jarraitzen dio, ikusiko dugu. Baina guk gure prestatutasun osoa planteatzen dugu. Eta gainera ez alderdi ikuspegi batetik, bezik eta herri ikuspegi batetik. Herri honek, eta uste dut azken giroak horretan asko argitzen dituela hainbat gauza, herri honek behar du serio bere etorkizunari buruz hitz egin. Autogobernua, estatusa, ze puntutan lortu liteke akordioa zuekin kontuan hartuta egontzela ponentzi bat, egontzelan talde bat, egontzen zuen arteko akordio bat, bai. Baina akordio hori gero kajoian gelditu zen. Bai, bueno, beste berriz ere, ez? Bueno, egontzen akordio bat, herri honetan akordio ezberdinak egon dira. Ez? Loiolan ere akordio bat egontzen, eta hor PSE ere bazegoen, PSN ere, bai, ez? Eta autogobernu ponentzian ere egontzen akordio bat, ez? Bueno, gero akordio hori nolabait ere gure ustez desnaturalizatu egintzen omen aditu batzuk, ez? Alderdi adituak eta alderdiari lotutako aditu batzuk, zeta hemen aditu hitza erabiltzen denean ematen du aditua neutrala direla, ez? Eta hori ez da horrela, ez zientzian, ez politikan. Orduan, kajoi batean gelditu zen, baina azken finean esaten dugun eta egiten duguna reflexioa nahiko sinplea da. Zenbat urte daramagu honetaz mintzatzen eta eztabaidatzen? Zi badakizkigu zeintzu diran eztabaidak, eztabaida dira Euskal Herria nazio bada. Zein da bere lurralde geografikoa? Zeintzu dira bere kompetentzia eta botere politikoak? Zen eta gu ados gaude esaten denean, bueno, estatutua bete behar da. Eta faltatzen dira ez dakit zenbat kompetentzi. Bai, baina hori ez da bakarrik arazoa. Arazoa da ditugun kompetentzietatik. Eta hor badago liburu bat Eusko Jaurlaritzak ateratakoa, ez EH Bilduk, esaten duna, hori igatua dagola. Esaten du gauza bat, eta Olatz Garamendik gidatutako liburu bada, esaten du gauza bat, harrigarria. Normala da, batzu pentsatzea Euskal Herrian, hiru provintzietan autonomiarik ez dagola esatea. Hor gaude momentu honetan. Orduan, behar dugu botere bat, eta behar ditugu bermak. Eta behar dugu jakin, euskaldunok, erabakitzeko eskubidea daukagun, ero ez? Horrek zer esan nahi du? Galdeketa bat? Horrek esan nahi du, mundu guztia jokatzen dugula, nere ustez printzipio demokratiko baten oinarripean eta joku arauen oinarripean. Eta joku araua da, euskaldunok erabakitzen dutena demokratikoki errespetatuko dute, bai ala ez? Ikusten duzu alderdi sozialista, Euskadiko alderdi sozialista, hortan akordio bat lortzen? Ez dakit Loiolan egin genuen akordio. Eta bilatu genuen formula bat. Ez dakit orain hor dauden, ero ez.
Baina bai. Loiolako buruzagi horiek ez daude gaurrakon. Bueno, baina suposatzen dut eskubidea buruzagin gaineti daudela, ez? Bueno, nik ez dut ikusten momentu honetan PSE horretan. Baina orduan azaldu beharko digu, nolabait ere zein da bere alternatiba, ez? Porque bere alternatiba asko, eta gero egiten dute trampa bat ere bai, eh? Trampak akotzen artean, ez? Esaten dute, eske arazoa dago autodeterminazio eskubidean. Bueno, horrek esan nahi du nazio aitortzarako pres daudela. Horrek esan nahi du euskal selekzioa jokatuko dutela datorren Europa Eurokopan. Ero hori ere ez. Horrek esan nahi du seguridad soziala hemen egongo dela. Ero hori ere ez. Hemen horrek esan nahi du hemen epaile batek erabakiko duela euskaraz hitz egin dezakegun. Ero ez. Orduan, nik uste dut egin behar dela benetan eztabaida sakon bata kuriosoki, nik uste dut badagoela kontestu historiko bat Espainiar estatuan Kataluniako nolabaiteko prozesuare hor dagolako, Espainiar estatuak onartu behar du plurinazionala dela, eta horrek badituela nolabaiteko ondorioak, ez? Eta uste dut guk abertzalen artean, eta ez dut esaten bakarrik abertzalen arteko akordiorik egon behar denik, baina lehenik eta behin abertzalen artean, ero abertzalen artean esango nuke Euskal Herrian nazio gisa onartzen dugunon artean, eta hor egon daiteke ere Ezker Konfederala, akordatu behar dugu ze estatus politikoa nahi dugun ez bakarrik hiru probintzietan. Kasu honetan hiru probintzientzat, baina uste dut eztabaida nazionala dela. Baduzu harremanek zuke Eneko Anduazarekin Alderdi Sozialistako idazkari nagusiarekin? Baspaldi ez dut eduki berarekin, baina bai, badut harremana, gainera, bueno, Eibarren bizi da, eta ni Eibarko partiduak ikustera jutena, ez da batzutan alkartzen gera Ipuruan eta bar, baina uste dut momentu honetan oso posizioa reakzionariotan ikusten dut, hain bagaien inguruan, naiz eta adibidez eztabaidan hauteskundetan onartuzun, hori ulertu nion Euskal Herrian nazio bat zela, eta Europarretan esantzun ego Euskal Herrian Alderdi Sozialistak erabazten zula osongi. Zorionak. Eusko Jaurlaritzan dituen sailburuen artean, eta egin dituzten kargu nahi baduzu banaketen artean, gogora institutu hartu dute, memoriaren lana oso gogor kritikatzen entzun dugu, alde baterako memoria bakarrik landu delako orain arte, beraien Alderdi Sozialistaren buruzagien hitzetan behintzat. Hor, jarrera aldaketarik espero duzu eta kezkatzen zaitu? Kezkatu baino gehiago iruditzen zait herri honek merezi duela memoria bat herri honi egia kontatzen diona, ez? Eta ez parte baten errelatoa egiten duna, ez? Zentzu horretan ikusiko dugu, zen eta hasiera batean gaude, eta guk horretan errepikatuko dugu gauza bat, eta da, elkarbizitza ez da sustatzen errelato nolabait ere partzial batetik, baizik, eta errelato inkluyente batetik, ez? Eta beraz hemen berriz ere ez dakigu norbait pentsatzen duen errelato nolabait ere partzial baten ingurutik eraiki daitekela elkarbizitza, ez? Bueno, ikusiko dugu, nik ez nuke prejuzgatuko nolabait ere hasiera batetik zer egingo duten ero ez. Baina guri harritu egin gaitu Eusko Alderdi Jeltzaleak halako departamentu bat PSOEren esku uztea. Badakit PNV-en badela jende bat ez dagoela oso pozik horrekin. Eta beste hainbat gauzekin. Gogora institutua eta espetxe politika ere Alderdi Sozialistaren esku egongo da. Bai, baina, bueno, guk hor eskatzen dugun bakarra da, ez dira bain legezaleak, lege aplikatu dezatela, hori bakarrik eskatzen dugu ez, beraiek dira giza eskubideen txapeldunak, beraiek dira askatasunaren txapeldunak, eta beraz eskatzen duguna da, oso gauza xumea da, ez, bere lege aplikatu dezatela, eta ez dut uste hor nolabait ere arazoak egon beharko liratezkenik. Ikusiko dugu, baina printzipioz berriro diot, nik uste dut denbora eman behar zaiola, eta ikusi behar dela, eta ikusten baldin badugu alakori badagoela, ba, bueno, eztabaidatuko dugu pribatuki eta publikoki ere bai. Beste sail bat sozialisten kasole ez eskutan dagoena etxebizitzarena da, eta hori da inzuzen ere gaur egun Euskal Herriak duen arazo nagusienetako bat, Euskal Herria oro har hartuta, bai. Erkidegoan ere bai. Nola konpondu liteke ze proposamen dauzkazu zuek zentzu horretan, ze besteren artean aipatu izan da gaur egun etxebizitza erosteagatik izaten den kenkari hori, ba nolabait mugatu, gutxitu egin beharko litzakela alokairua sustatzeko, zein da formula? Bai, hori bere garaian kanpainan uste dut izan zela Euskal Herria Bildu igatzeko hartu zen hildo bat, ez? Ez zuten esan izan duzen hori Nafarroan PNV-ko geroa baik hartutako erabaki berdina izan zela, ez? Eta albain Alderdi Sozialista planteatzen du. Orduan, ez dakigu oso ongi
etxe bizitza politika egingo dena izango den PSek plantatzen duna, OPNV plantatzen duna. Hori da, beraien artean ez dakigu zemotatako akordetara heldu dira. Nik esango nuke bi hiru gauza eta ez naiz gehiagotan sakonduko, ez? Bata da, etxe bizitza eskubide bada, ero ez. Administrazio publikoa behartuta dago eskubideak bermatzera, bai ala ez. Eta hirugarrenik, merkatuak soilik bermatzen du etxe bizitza eskubide Euskal Herrian? Ez. Orduan, politika intervenzionistak, Maria, noski, politika intervenzionistak egon behar dira. Zer da politika intervenzionista etxe bizitza politika? Ba, adibidez alokairua mugatzea. Adibidez, politika fiskalak aplikatzea nola baitere etxe utzak daudenak, nola baitere merkatura ateratzeko. Adibidez, etxe bizitza publikoak erostea eta etxe bizitza publikoko parke haundi bat egitea. Europan egiten dena hainbat eta hainbat okitan. Hori da etxe bizitza politika bat. Segurazki bi urtetan ero urte batean gauza konponduko ez ditunak. Baina berriro nator lehen aipatutako gauza berdinari. Hau da, orain arteko politika bermatu dute hori? Ez. Orduan, aldatu behar dira politikak. Badakit batzurentzat eta neoliberalak oso direnentzat gauza hauek oso komplikatua dira, esango digute, zuek intervenzionistak zarete, baina bankuak salbatu behar direnea, beraiek ere ez, intervenzionista dira. Jendearen eskubideak bermatzeko, administrazio publikoa behartuta dago, hori bermatzera, eta beraz gu, uste dugu merkatuak ez dula hori babestuko, eta ez dula hori bermatuko, eta beraz administrazio publikoa behartuta dago. Horretarako ere, estatus politikoan, behar dugu botere politikoa. Ego Euskal Herriari, berezeki erkidegoari begiratu diogu, utzi dazu azken galdera bat egiten, berezeki Ipar Euskal Herria eta Frantziar Estatuan gelditu den egoerari begira, ze Ezkerra Abertzaleak izango du ordezkari bat, asamblean. Bai. Peio Dufo, bai. Ikusiko dugu. Horri irabazi genuen gu finala. Final horri irabazi zenutela diozu. Ze final horretarako txartela lortuta gero, garaipena lortuta gero, ze lehentasunekin doa, ze... Azken batean, diputatu bakarra izango da, baina nondi joko da? Bai, eta baina nik uste dut historikoa izan dela. Bere garaian, hiru eta bian, Michel Labegerik aterazun diputatuak ta enbatako kide bezala, baina zentrista zen alderri batean. Orain, Ezkerreko eta Abertzaleko kide batek Front Popularen, nubo Front Popularen horretan zerrendan junda atera du. Berak, ongi azaldu du, ez? Izango da Euskal Herriaren ahotsa, Euskararen ahotsa, eta euskal instituzionalizazioaren aldeko ahots bat izango da, eta horrekin batera programa sozial aurrerakoi baten aldeko apustua egingo du, ez? Nik uste dut historikoa izan du dela, guretzat izan du da ziklo elektoral oso bat bukatzeko gauzarik ederrena izan du da, ez? Eta uste dut Ezker eta Abertzalea den pertsona batek, eta diputatu batek, Peio bezalako pertsona batek sekulako lan egingo dula, eta... Irrikan nago berriz ere euskaraz entzuteko Asamblea Nazional Frantsesean eta Euskal Herria hitza entzuteko eta esateko bagara, nazio bagara, existitzen gara, errespetua eskatzen dugu. Arnaldo Otegi, EH Bilduren koordinatzaile nagusia. Eskerrik asko. Zuei, mi esker. Goizeko 9:00 dira.